Euskararen arnasgida ez perfektu eraikitzen izeneko mintegia egin zuten iragan larun batean faktorian. Badalab Euskararen esperimentazio espazioak eta Aiaraldea ekintzen faktoriak sustatu dute proiektua. Euskararen erabilera espazio funtzional zein temporaletan nola bermatu eztabaidatzeko. Gaurko honetan elkartu gara Aiaraldeko ekintzen faktorian eremu soziofuntzionaletan edo nolabait esatearren euskararen etxe, kafe antzoki, zentro komunitarioetan euskararen erabilera bermatzeko gida bat edo sortzeko proiektuaren baitan, eta hau zen proiektuaren mugarri bat, ez da helburua zen helmuga, baina gaur elkartu nahi genuen eragile ezberdinekin, erakunde eta espazio ezberdinekin, eta hasi nahi genuen lehenengo harria jartzen arnas gida hori edo sortzeko. Euskal Herriko hainbat eragile etorri dira, oso parte hartze polita izan da, zabala, eta egia esan abia puntu ona izan da proiektu honetarako, ez. Gaurkoan arnas gida hori eraikitzen hasi gara, parte hartu dutenek gako batzuk eskaini dituzte, beraien bizipenetatik, beraien hausnarketetatik abiatuta, eta nik uste dute oso aukera polita izan dela, ez? Eta honek indarra ematen digu aurrera begira, ez? Eta aurrera begira zer? Oraingoan jasotako ekarpen guztiak patxadaz bildu, forma ematen hasi, eta hurrengo hilabetetan arnas gida hori diseinatzen hasiko gara, eta gure asmoa da zirriborro bat testatzea, eta gero ja horren ostean eskaini nahi duenarentzako arnas gidaren bertsio ez perfektua, baina ja erabiltzeko modukoa, ez. Eta hori, esan bezala oso jardunaldi polita eta gogotsu, hemendik aurrerakoa eraikitzen hasteko elkarra.